Hain justu ere, pobrezia du ardatz, Ados teatroak sortu duen antzezlanak aporofobiarekin amaitzea du helburu. Hau da, pobreekiko mespretxu edo gorrotoarekin. Egoera ekonomiko zaurgarrian dauden benetako pertsonek hartzen dute parte gainera obran. Inor ez dago urrun du izena eta artearen bidez hausnarketa bultzatu nahi dute. Antzezlana hasteko zain, antzestokian zehar banatuta, publiko artean murgilduta, irudikatzeko gizartean ezkutuan dauden istorioak direla, norbanako bat gehiago eta ez gutxiago, baina ez diegu larretarik jartzen. En Perú tenía una empresa. Perun enpresa bat nuen, ekonomikoki ondo bizi nintzen. Dirua eskatzen hasi zitzaizkidan eta sexu erasoak jasan nituen. Nere bizia arriskuan zegoen. Mi vida peligro. Nire herrialdean lana eta etxean nituen oso urruti ikusten nuen pobrezia. Irisi eta Danteri era bat aldatu zaie bizitza, eta egoera berri hori antzestera ausartu dira aktore izan gabe. Excedo de los 40. 40 urtetik gora ditut, oso zaila da utxetik astea berriro. Cero otra vez. Itxaropenik gabe, bakartuta sentitzen zara. Aislado de todos. Aporofobiaren biktima dira. Aporofobia azkenen da, pobrezia goran dagoen jendearekiko beldurra, gorrotoa eta gutxiespena. Ados teatro eta komedor Parisek elkarlanean sortua, inorreztako urrun du izena, ikusleari norbanakoari etengabeko interpelazioa eginez. Lo que buscábamos era un lenguaje Oso lenguaia zuzena du, ikusarazi nahi dugu, bizitzan, ez ustekoren bat gertatuzkero, egoera horretatik ez gaudela oso urrun. afortunados en nuestra vida. Krisia dela eta COVID-a dela eta ere bai, pobrezia klasifikazio bezala asko zer gehiago suertatu dira, oso gertu da azkau eta ez gea konstiente. 3 ekintza batera garatzen doaz, diskriminatzen ditugunen antzezpena, ikusezinarazten dituzten gizartearen begiak, eta patuak edonori eraiki diezaioken aurkiaren metafora. El reconocimiento del otro, la empatía. Empatia landu beharko genuke, oinarrian berdina garela. Somos lo mismo. Beste behin, artea eta kultura, errealitateren erretratu, salaketa eta hausnarketa gune. A veces cuando nos miran y dice, Emateko ezer ez dugula uste dute, erakutsi nahi dugu ez gaudela egoera honetan nahi dugulako, bizitzak behartuta baizik. esta situación porque queremos, sino porque lamentablemente la vida, la situación nos obliga.